Kaixo. Kaixo. Amazortzi. Hor duzu? Ez, nik ez dut. Ba nik ere ez. 18 hor duzue? Bai, hemen dago. Zuk ez duzuan, Ez dut. Bai, nik badut. Zuk ez duzuan, Ez dut. Beraz, bi garagardo, ur minerala eta... Ezerrez, eskerrik asko. Tabakorik baduzu? Ez du tabakorik. Aizu! Tabakorik baduzu? Bai badut, beltza? Bai, pakete bat mesedez. Tabakorik baduzu? Ez du tabakorik. Bai badut, beltza? Zer duzuzuk basoan? Nik garagardoa dut. Eta zuk zer duzu? Nik ere garagardoa dut. Zer du ark botilan? Ark botilan ura du. Eta guk? Guk basoetan garagardoa dugu. Eta zuek zer duzue aurrean? Zuek telebista duzue aurrean. Eta haiek zer dute? Haiek diru asko dute. 19. Nik ez dut. Nik ere ez. Zuek baduzue? Nik ez. 19. Bai, hemen dago. Anek eta Marisak ez dute. Grasik ere ez du. Nork du? Patxik du. 20. Bingo! Ara, hor dago Martin. Eta Martinek ere bingo du. Kaixo? Baina, bi bingo? Harritzekoa da. Ongi duzu hori? Kaixo. Zuk ere bai? Itxen pixka bat. Txampaina. Zer, nork du? Martinek. Zorionak, Martin. Eskerrik asko. Kaixo, zer moduz? Ongi. Eta zu? Beatriz, zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi, Isabel, zer moduz? Ongi eta zu? Tira. Zer moduz? Tira. Zer moduz? Tira. Zer moduz? Tira. Zer moduz? Gaizki xamar. Nola zaude? Gaizki xamar.
Zer modu zaudete? Gaizki. Gaizki. Zer moduz? Gaizki. Hemen dugu Garmendia Zaharra. Bai, ordua da. Barkatu, gizon bat. Ongi da, aurrera. Irudia prest dago? Dena prest dago. Arratsaldeon, jaun Andreak. Kaixo, gizon. Maria Eugeni? Zer moduz? Ongi, eta zu? Eta Santos? Ongi? Tera. Dirua hor duzu? Bai, hemen duzu edena. Eta irudia, Lasai, gizona. Ez dugu presarik. nik bai. Ekarri. Atera zerbait. Zer? Nik whiskia. Zuk zer? Nik ezerrez. Santos jaunak? Santosek ere whiskia. Eta Hilario jaunak ere bai. Bai. Hilariok ere nahi du. Ederki. Nongoak dira piztia horiek? Hemengoak dira. Eta zenbat? Ez daude salgai. Horiek etxekoak dira. Lastima. Eskerrik asko. Kontuz. Irudi honek oso fama txarra du. Fama txarra? Fama txarra, bai. Barkatu, ur pixka bat. Bai, berehala. Eskerrik asko.
Badu horrek zerbait arraroa. Bai, alako indar bat, ezta? Ba, sorginkeriak. Ez da broma. Almendra batzu edo zerbait? Eskerrik asko, ez dut gogorik. Nik bai. Anestesia? Lasai. Eta fama hori? Auskalo. Historia iluna du. Irudiak? Bai, irudionek. Bai, ederra. Diru asko da. Irudi zaharrek balio handia dute. Pixka bat? Eran lasai. Zer, Martin? Nola zaude? Ondo? Ni ere ondo nago. Beno, Martin, ongi segi. Martin, ospitalean dago, gaixo. Ni barkatu. Urren arte. Grasik ere ez du. Nork du? Patxik du. 20. Bingo! Bingo! Ara, hor dago Martin. Eta Martinek ere bingo du.
Kaixo? Baina, bi bingo? Harritzekoa da. Ongi duzu hori? Kaixo. Zuk ere bai? Itxen pixka bat. Txampaina. Zer, nork du? Martinek. Zorionak, Martin. Eskerrik asko. Kaixo, zer moduz? Ongi. Eta zu? Beatriz? Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi, Isabel, zer moduz? Ongi eta zu? Tira. Zer moduz? Tira. Zer moduz? Tira. Zer moduz? Tira. Zer moduz? Gaizki xamar. Nola zaude? Gaizki xamar. Zer moduz zaudete? Gaizki. Gaizki. Zer moduz? Gaizki. Hemen dugu Garmendia Zaharra. Bai, ordua da. Barkatu, gizon bat. Ongi da, aurrera. Irudia prest dago? Dena prest dago. Arratsaldeon, jaun Andreak. Kaixo, gizon. Maria Eugeni? Zer moduz? Ongi eta zu? Eta Santos? Ongi? Tera. Dirua hor duzu. Bai, hemen duzu edena. Eta irudia, Lasai, gizona. Ez dugu presarik. nik bai. Ekarri. Atera zerbait. Zer? Nik whiskia. Zuk zer? Nik ezerrez. Santos jaunak? Santosek ere whiskia. Eta Hilario jaunak ere bai. Bai. Almendra batzu edo zerbait? Eskerrik asko, ez dut gogorik. Nik bai.
Anestesia? Lasai. Eta fama hori? Auskalo. Historia iluna du. Irudiak? Bai. Irudi honek. Bai, ederra. Diru asko da. Irudi zaharrek balio handia dute. Pixka bat. Eran lasai. Hilariok ere nahi du. Ederki. Nongoak dira piztia horiek? Hemengoak dira. Eta zenbat? Ez daude salgai. Horiek etxekoak dira. Lastima. Eskerrik asko. Kontuz. Irudi honek oso fama txarra du. Fama txarra? Fama txarra bai. Barkatu, ur pixka bat. Bai, berehala. Eskerrik asko. Badu horrek zerbait arraroa. Bai, halako indar bat, ezta? Ba, sorginkeriak. Ez da broma. Kaixo. Kaixo.
18. 18. 18. 18. Hor duzu? Ez, nik ez dut. Ba nik ere ez. 18 hor duzue? Bai, hemen dago. Zuk ez duzuan, Ez dut. Bai, nik badut. Zuk ez duzuan, Ez dut. Beraz, bi garagardo, ur minerala eta... Ezerrez, eskerrik asko. Tabakorik baduzu? Ez du tabakorik. Aizu! Tabakorik baduzu? Bai badut, beltza? Bai, pakete bat mesedez. Tabakorik baduzu? Ez du tabakorik. Bai badut, beltza? Zer duzuzuk basoan? Nik garagardoa dut. Eta zuk zer duzu? Nik ere garagardoa dut. Zer du hark botilan? Ark botilan ura du. Eta guk? Guk basoetan garagardoa dugu. Eta zuek zer duzue aurrean? Zuek telebista duzue aurrean. Eta haiek zer dute? Haiek diru asko dute. 19. 19. Nik ez dut. Nik ere ez. Zuek baduzue? Nik ez. 19. Bai, hemen dago. Anek eta Marisak ez dute.